Ez da nahikoa zure bakea. Ez da nahikoa nirea. Ez da nahikoa nire bakea. Ez da nahikoa zurea. Bitoriano Gandiagaren hitzok ongi etorri gixara herritar guztiei. Aurtengo aberri eguna, 36ko gerran ibili ziren gabiriarrei eskaini nahi dugu. Batzuk, gure aberriaren alde, eta ari min egin nahi zutenen aurka, derrigorturik, zeukatenarekin abiatu ziren dena hemen utzita. Denak ez ziren itzuli. Eta itzuli zirenak ere ez nahi orduko. Tankez, hegazkinez, bombaz, armantaro ejertzito baten aurka, ia esku gutxik borrokatu ziren zen egitea. Bakea ezin daiteke bake. Ez baldin bada gurea. Ez baldin bada gure banakako bakeen arteko bakea. Aberri egun honetan, omentzen ditugun gabiriarrek, ausardiaz tokatu zuten 36an. Baina beren bizitzan erakutsi digute, aberri egiteko lehenik herria egiten hasi behar dugula. Eta bide horretan, denok jarri behar dugula, denok jasotzeko. Gure herria txikia da. Eta denon eskuak, iritziak, gogoa eta ahalegina behar dugu etortzunari burua penete duela bilatuko bakea. Egin dezagun geure banakako bakeen arteko bakea. Eta indarrak altzarri galdu gabe, eraiki dezagun biharra. Badugu zein ispilutan begiratu. Eredu faltan ez gaude. Adibidez, 36ko gerran ibili zirenen izenean, omentuko ditugun bi herritar hauek, Urrutiko Xanti eta Hanbuko Antonio. Zuena ez da bide laua izan. Ez zaretez, esnemamitan bizituak. Guraso, enpresari, hartzain, tokatu zaizuen jardunean, sentituz eta maitatu aritu zarete. Hori ikasi dugu zuen gandik. Eredu horrekin geratzen gara. Eta ez laguntzaren gaurriko zuna ez. Gaur ere, eskatu behituen, ia mende bat zorbaten edukiarren, eta etorri zerate zintzok. Kasu honetan Antonio, eta bere partez dela da. Jasozatzue, gure omenaldiko show, erretar denon partik, eta urte askotan, txapela kasuan izan dutazura. Zorionak.
Herria gudari danei jakin merezi dutela. Frankoren tropek herria hartu ezin ziteken bestela. 65 urte gerrea hasi zutela, baina oraindik oroitzen dugu atzo balitza bezala. Bihotzak bero naizta ozten dun, gaur erten zaigun aideak. Leno bezala daude hemen gaurre Euskal Herriko ideak. Oraindik hemen ez dira ahaztu garai hartako ideak, eta lehenengo esan beharko egun ona berkideak. Antonio eta Xanti berare gerran ibiliak aurren, gehiago ere ibili ziren, hauekin urren ez urren. Horrexegatik gaurko honetan ninago esan beharren, eskerrik asko gaurko herria ordun defendatzearren. Naizta ez dedan asko ulertzen, gerra kontuki astean, gorriak eta nazionalistak, frankistak ere tartean, baina aitora nola daukadan, omen dudenen artean, sasoi horrekin segi ezazu, beste hainbeste urtean. Almenez ez dakitzen bat zidan, borondatetik ez urri. Joan zidan da beren laguntza, eman zien amaiurri. Eskerrak eman zaio azkenik, gure xarra berorri. Osaba ere joan zan baino, ura etzan ez etorri. Gerra garaian familia asko nola egon ziren trantzen, oroitu nahian oroigarri bat jarri dugu ardantzalden. Inauguratu gaur egin nahi da, aberri euna nola den, ardantzaldera joan gaitezen, denok ikurriñan atzen. Segi, berba, pasintzik.
Han bere kami di trupet. Terus yang beti ora. Jaga. Raketek. Beti ora takatek. Gu biden. Azte gorre. Bai hortzi. Siamen. Atake oso torseña atzeko bibiti. Go emango bideti hori jaurgunen. Atio bideti. Kemes tatzti. Gemika. Negarga formoso. Andigo calmo. Hau da, Gabi, guzti omenez, azkenen gerron egin zin, omenez jarri da noroi garri. Bizitzearetzan ordu hartan errez, gauzak atera ziren nahikoa aldrebes. Harri hau jarri dugu gudarin omenez. Bueno. Segi usteak batzutan. Thank you.